Eta hemen aldapa gogorra dago, eta zer, Jacintoak entrenatzen du, zer, hau egin behar da, Jacinto bai. Irutan igotzen dugu, azkeneko hilabatean. Bai, Igotzen dugu ura, egun batean ura. Beste egun batean egurra moztera. Eta gero beste egun batean, pues, alabekin eta pixka bat ibiltzen ere, bai, etorri behar gara. Bestela... Orduan urtean, 3 entreno da egiten ditu, eta gero gora. Eta gero gora, hori da. Eta urte guzti hauetan, zer, anetotaren mateo, zerbait egongo da, ez? Jacinto zerbait egin guzun, ez? Jacinto ez Pedrito izan genuen anekdota, bai? Bai, beste astuarekin. Bestearekin zela gaztea, Bai. nik ibiluta beti, karo, nik ez nintzen nahi jarri aurrean, eta utzi nion betiko mutikoari hemen aldapan, eta Pedrito jarri zituen lagonka, eta esan zuen, hemendik ez mugitzen. Orduan, etorri behar nintzenik aurrera, eta txakurra bezala ne atzetik. Osea, bertatik esan mugitzen. Geroztik aurrera, pues nik aurreti beti. Ekiaren emaitza